Kaixo, nere supertxiki eta superfamiliak. Gaurkoan, 4 puntutan laburtuko izuet mugak modu egokian jartzeko modua. Lehenengo, mugak zer dira maitasunaren islada eta kontentzio modua, bai? Ez da inposizio autoritario bat, bale? Bigarrena, zigorrak harremana mintzen du eta ez du luzarorako balio ikasteko garaian. Baina mugak ziurrak eta errazak bai. Hirugarren, umeek jakin behar dute zer egin dezaketen zerrez eta zergatik. Hau dena ingurune egonkor batekin eta aurrez jakin daiteken modu batean. Eta laugarren eta azkena hizkuntzak argia izan behar du, zuzena eta errespetuzkoa. Mugak zeiten dute? Horrela azalduta, ulertuta eta onartuta izatea lortuko dugu eta autoestima ez da minduta edo bera ez da sentituko gaizki. Hau gustatu bazaizu, etorri azaroak 5 arratsaldeko 6 nere doako online tailerrea. Plazer bat izango da zuekin kontatzea.